Frantziako eskualdetako bozak izango dira datorren igandean, bi itzulitan egingo dira, 14ean eta 21ean. Euskal Herritarrek Akitaniako Kontseilurako kargo berriak hautatuko dituzte. Alain Gousset Akitaniako Kontseiluaren presidentea da, Alderdi Sozialistako hautagai nagusia eta oraingo hauteskundetan favorito nagusia. Nicolas Sarkozyk lideratzen duen UMP alderdia da oposizioko alderdi nagusia. Xavier Darcos dute hautagai nagusia Alain Lamassoureren eskutik. François Bayrouren Moden alderdi zentristaren izenean Jean Lasser aurkezten da buruan buru. Jean-Jean Lasserrek sostengatua. Oposizioko hirugarren indarra Europa ekologista dugu, hain zuzen ere Europako Parlamenturako bozetan arrakasta handia lortu zuen berdeen inguruko indarra. Monique de Marco dugu hautagai burua. Hiru alderdi berezi ditugu gainerako alderdien artean. Philippe Poutou hautagaia duen alderdi antikapitalista berria azpimarratu daiteke. Olivier Besancenotek lideratua. Aipagarria da ere EAJ PNBek Urruñako hautetxi janteletxea buru duen hautagaitza. Azkenik, Euskal Herria Bai koalizioa aipatu dezakegu. Abertzalen batasunak eta batasunak osatutako koalizioak hauteskunde sistema eta frantziar agintarien politika salatu nahi ditu eskualdetako boz hauen bidez. Koalizioak boto baliogabea eskatu die herritarrei. Bozen asmoei buruzko inkestek emaitza hauek eman dizkie alderdi nagusiei. PSEko Alain Gousseti 91%, UMPko Xavier Darcosi 104%, Modemeko Jean Lasalleri 112%, Monique de Marcori berriz 111%. Inkesta horrek Modemi UDDF iraganean iragarri die boz galera handiena. Inkesta bat baino ez da. Ez da datorren igandean emanen den bozka bakarra. Batera plataformak herri galdeketa antolatu baitu. 100 herri inguruan herritarrek aukera izanen dute galdera honi erantzuteko. Euskal Lurralde Elkargo baten sortzearen alde ziria, bai edo ez? Argiarako Mikel Azurmendi.